Errigorak berriro ere probatu du ilusioa, bizipoza eragiteko eragia dela, ze aurten 15.500 kutxa saldu ditugu. Hau da, zuzenean, hegoalde eta herrialdeko euskara eragilei, sortzena eka eta ikastolen elkartei, 230.000 € aurten ere. Hau da, biderkaketa egiten badugu, 8 urtez, 1.600.000 € eman diegu. Dirua euskalgintzak hartzen du, baino dirua ere ekoizleak hartzen dute. Eta ordainetan ekoizleak ematen digutena da beraien lana, beraien produktua eta beraien konpromisoa. Nafarroa badederako lur goxoa, lur aberatsa eta izugarrizko produktuak ematen dizkigute. Orduan, lehen esan bezala, 1.600.000 € euskarari, baina ekoizleak ere badute hor jasotzeko eta emateko. Hemen barruan egiten dituzte abia txoritxoek. Eta orduan, zuetxat, maitasunez, Urdur Jornion batetik, euskararentzak abiak sortzeagatik, abiak egiten zaila da, ere mutan. Parlamentuko kideak azaldu direnak eta azaldu ez direnak, norbaitek esango die, berarritik tira iteko eta pixka bat eskatzeko herriak egiten dituen eskakizunak eta herriak, herritarrak, auzolanean, herrilanean, eraiki dugun hegoalde, Nafarroko hegoalde eta erdialderako euskararen bultzada honi, beraiek ere politikoki erantzun bat eman behar diotela eskatzeko. Hau da, hamarkada luzeetan Nafarroa linguistikoki zatituta dauden lege horiei benetan eten bat emateko eta euskara Nafar guztion hizkuntza denez, Nafarroa osoan euskara bizi ikasi maitatu ahal izateko urratsak behingoan behin eman dezaten. Animo, Errigorak badakiela nola egin, erakusten ari dela nola egin behar den, zorionak eta mila esker bai saskiak eta geroago konserben eta olioen kanpainan parte hartzen duzuen guztioi, eta hau dela bidea.